Kaixo, Bilbon gaude, Atxuri auzoan. Hementxe aurkitzen da gure altxor txikia. Museo ez ezagun zamarra, baina artelan ederrak jasotzen dituena. Bazatozte? Museoan, pinturak, eskulturak, ur eta zilarrezko piezak edo ehungaiak aurkituko ditugu. Zaharrenak 1200koak eta berrienak 2000koak, pieza erromanikoak eta garaikideak. Hainbat pieza gotiko Flandes edo Engalaterratik etorritakoak dira. Esate baterako, 14 eta 15 mendeetako arzurizko erliebe hauek. Itsas gizon bizkaitearrek Londreseko azoketan erosten zituzten beren etxeetako kaperak apaintzeko edo euren herrietako eleizei oparitzeko. Pinturen artean, Luca Giordano napolitarraren mihiseek merezi dute zuen arreta. Trebetasun erakusketa bikaina, giro barroko, goraberatsu eta koloretsuan. Zilarra zelan lantzen den ulertzeko aukera ematen digu zilargilearen tailerra. Bertan, bere tresnak, marrazkiak eta bideo bat aurkituko dugu. Bideo horretan ikusiko dugu nola metalezko xafla batetik artelan bat sortzen da. Museoko beste gela batean azken urteetako arte erlijiosoa ikus dezakegu. Niri kuadro hau pilo bat gustatzen zait. Genari Urrutia bizkaitiarraren deikundea da. Bertoko ikuspuntutik landu zuen gaia, paisaiari zein jantziei euskal kutsua emonez. Ama Virginia baserriko neskatila da. Bueno, zerbait ikusi duzue, baina hau gozegarria baino ez da. Gehiago nahi baduzue, etorri bizitatzera.